2019ko esaten duten ez, eraikia eta martxan egongo omen da erroste plantazioetako erroste planta, kilometrok egune ekitaldia baita ere aipamena egintzen duen ikusturera ingurukoa, eta horre bazan nolabait ere ez dakite bilera eskaera bat edo zuen partetik foru aldundi zuzenduikoa, ez dakit bilera horiek gauzatu da, edo bilera datari jarri da, zertan da. Gai hori aipatu nuen hitzalditxo hartan, eta egia esan da nik uste neurri batean mandatu bat naukala, herri mandatu bat hori aipatzeko. Nire presentzia ekitaldi hortan justifikatuta zegoen herriaren zerbitzura dagoen pertsona naizen neurrian, eta beraz, herriaren kezka nagusi baten bozeramaile izateko beharra sentitu nuen, eta horregatik aipatu nuen erroste plantaren auzia. Bai, eta egia da, banuen asmoa, egun horretan bertan, Barkelona hori eskura emateko bilera eskaera. Baina, egia esan da, ustekabean joan zen, eta etzidan aukera hori eskura emateko. Beraz, gaur momentuz ez dugu bilera datarik jarri, ez dago bilerarik, hitzordurik ez dago, eta espero dut, luze baino leheno bilera hori egiteko aukera izango dela. Hala ere, esan nahi nuke gai honekin, normalean momentu honetan zabaldu den mezu badala ia egintzat ematea erroste planta ez. Diputazioa ahalegin berezia egin du, proiektua egin egingo dela esateko, eta gainera albada legaldentan egingo dela esateko, baina nik uste dut ez dela hain evidentea, hori horrela izango dela, eta iruditzen zait presio sozialaren bidez eta orain artean segidegun bideari tinko eutxiz, alegia erakutsiz bestelako alternatibak posible direla, posible izango degula erroste plantaren proiektuari betiko ezetza emateko. Nik uste posibilitate hori egon bat dagoela, aukera hori bizirik dagoela, eta oraindik usurbilek eta inguruko herriek eta esan bezagun Gipuzkoa osoak emango duen erantzunarengatik proiektu hori bertan dela gelditzeko proiektuko da azkenean. Harremanetan egotzate gurasoekin, bilera bat egintzen dut urrian 6an, horre bertan igarratzen dute, epe motzea, norabait ere, pixkanaka normaltasunean ditzuliko zala eskola, une honetan zertan da egoera edo? Esango duke nahiko normaltasunera bueltatu da. Momentu honetan eskola umeak erakin horretan bertan ari dira beren eskolak eta jasotzen, eta egia da abiatutako obra horiek ez direla bukatu, baina eskola jarduna nahiko normala da gaur egun. Horri buruz esan nahi duke baita ere, berez erekin hori Elizaren jabetzakoa dela, obra horren promotorea Elizabela da, eta horren udalak egintzuen hasieratik izan zen, segurtasun baldintza bete zitezen eskatu, hori bermatzen saiatu zen, eta gero, Zorigaiztoko euri itute horiek edo izan zirenean, saiatu ginen altzen neurrian bintzat azkar erantzuten eta egoerari behar bezalako erantzun dugu ematen ez. Nik esan dezaket horrekin, horrek bali izan digula baita ere aginako gurasoekin eta hartu eman estuago bat izateko, eta berresteko aginako eskolarekin dago konpromisoa. Guretzat aginako eskola txikia oso garrantzitsua da. Guk geure egiten dugu erabat aginako eskolaren proiektua, eta beraz hori implikazioa bateko adierazten nahi dugu, eta halaxe jakitarazi genien gurasoei egindako bilera batean, eta nik uste askotan horrelako egoera gogorretatik atera behar dugula ondorio positiboekin ez, eta nik uste horrek bali izan zigula aurrez aurreko bat izateko, eta gure artean harremanak estutzeko, eta guk hori aurreratzen dugu. Ez oso positibo izan zen bilera ez batez ere, hasi bat errakasun nola hasi izan eta nola bukatu zen. Bai, joan ginen bilerara, gure ustez, gure gertakari gure interpretazioa ematera, gure bertsioa kontatzera, eta bukatu genuen nik uste, elkarrekin halako aitortza komun bat egiten, ez? Eta nik uste hori
bada interesgarria, ez azkenean gai honetan beste gai askotan bezala pertsona gaude, eta azkenean pertsonen arteko harremanak modu natural baten egiteko gainean neurrin, seguru gaiak hobeto jokintzen dira. Eta gainako kasuan, ibili beharrean elkarri mezuak bidali ez dakizten nola, erabaki gendun bertara jutea, bertan aurrez aurre hitz egitea, eta ikusi gendun azkenean helburu komun bat daukagula, eta bakoitzak alduan urrein bintzat, ginako eskolaren alde egiteko prest dagoela, eta nik ez dakat inongo erreparorik esateko momentu honetan guk aginako gurasoak egiten ari diren lana aipatzeko dela, ze ari dira beste bizitasun bat, beste indar bat ematen eskolari, eta hori oso